Txorien edarrak ongi etorri gurera. Gaurkoan, benetan, gatoz, bitu galdera bat ingo izuet. Hau erakutzita. Ea nola geratzen zet, Espinakak. Ziazerbak. Eta esaten badizuet honekin egiten dela Bilboko postre tipiko bat, ze arpegi geratzen zaizue? Jenik izango, Karolina berri zain bidugu, baina gaur berdie. Esan gendun, zerbait tipikoa, oso tipikoa. Bai, nik egia esan, liburu hortan aurkitu nuen lehen aldiz, eta gero egia esan, nola, ikerketan da behiratuta, hainbat gozotegitan, Bilbon, eta oraindik uste bat egon baten egiten dela espinaka tarta, espinaka opila. Eta hori ingo dugu, gaur, klasiko bat ekarri zuegu, gero moldaketa bat ingo dugu, eta postre gozo batean, hau doa. Hori da. Eta, ez harritu benetan gero gozua geratzen dela, hemen ez genuen sinisten, eta hainbat resetetan agertzen zen antzina, baintxaur saltzari makaia botatzen zitzaiola, txorienen egin gendun froga hori, eta benetan ez baligutket esango honen makaiagoa dauka, ez genuen nabadeituko. Eta gainera gero bizkotxuak eguko da gurina, esnia, azukria, berdiak ni pentsatzen erabiltzen da bela, puntu gozua... Bizkotxua. Ez? Bizkotxua no egite. Spoilerra sartu du. Hori da publizidadia sartzea hona, txak. Ez, berdiak eman gotzala koloria, azkenean, bebai, hola, nire kargatixa arraru izango da ikusteko, eta gozotasuna eman gotzi, beste osagaiek. Bai, hemen, iten dena, bi oinarri aukera daude, batzuk ostorea erabiltzen dute, baina baita orea euskorra. Eta nik orea euskorrengo gehien bat, lan pixkat hemen itxeko eta zuei erakusteko. Eta gero gozogile krema bat izango da, gozogile krema bat espinaka. Baina salduko izuen nola ingo duen, eta ikusiko zuen benetan ez dauka lan handirik, eta erraz egiten den zerbait, eta berezia da, eta lagunei benetan harrituko die, esango dizu, eta postre moduan espinaka tarta bat, eta hola geratuko die, eta gero dastatuko dute, eta benetan gozua geratzen dela. Orea euskorra egiteko, irina eta gurina hasiko ditugu azukre eta gatz pixka batekin. Esnea botako dio eta lantzen jarraituko du. 2 arrautzako ringo eta pixka landu ondoren 4 ordu gutxienez oskailuan utziko du. Eta labean 15 minutu 180 gradutara egingo du. Espinakak egozingo ditu guretan, txiki moztu eta gero gozogile krema bat ingo du esnearekin, arrautzarekin, irinarekin, azukrearekin, kanelarekin eta horra espinaka botako dizkigu, oinarri hori gozogile krema berezi honekin bete, merengia gainetik bota eta listo. Ikusiko da, gozogile krema bat holan pinporda berdeekin, da jenteak zau, zema vainilla bota diote hone. Ez da vainilla. Ez da vainilla izena. Espinaka. Bai, zigorrak esan dauen bezala, errezeta hau galzorixan dau, baina gozotegi askotan bebai ondiokan, batzutan, askotan ez, baina batzutan aurkitzu leiken postre bada. Enkarguz hori bai, ez da izango Karolinak eta ez dakit gurinezko opiltsuak bezala hor egunero itxen da benak, baina hau aukerian igual, aukiko zuek kartan, baina hori, lehen hau eskatu dira. Nik uste dut, inguruko gozotegi gehienek onen errezeta bat izango dutela, eta galdetzen baduzue, eta eskatzen baduzue, seguru enkarguzen bilatuko dute, eta ingo dizuete. Zuek esan baitu, txorienen ikusi genduen lehengunean, nola saltzen zuten, errezeta hau egiten zala, egitea probatu guneko genuke. Seguruenik, zuen gozotegian ingo da dizuet. Jarraitu txorieneko errezetia, eta in. Edo jarraitu, behitu, Maria Mestaller de Txaguek, hau da, Parabereko markesak. Bakizu aeroportuan aurkitu genuela berritua, edizio berritua. Nik bauk aldiburua berritua. Aeroportuko liburutegian aurkitu, aldizkariak eta saltzen ditu ez den, aurkitu genuen. Honek, hemen, irakinetan sartu eta hori, galdarreztatu ingo ditu pixka bat bakarrik. Irakiten hasten danean berriro, artean ingo ditugu, ondo ostu, ondo sukatu, batzuk salteatu nahi izaten dute, ura ez hartzeko ezer. Baina, ondo goero sukatuta, ondo, ez da problemari. Eta ni hemen bien bitartean, ingo dana zurotxo bat, eta gurin hasiko nire botate. Ze horri aldetan, Patre? Dau, 151. orrialdian, eta esaten dau. Hemen ditzen da, ostore tarta ziazerbekin, ez? Tarta de hojaldre con espinakaz. Eta jartzen dau, postre hau oso apreziatua da Bilbotaren artian, eta bakarrik da, ostore bat, gozogile kremakin, eta ziazerba pure bat gehitzen jakola, gainetik botatzen jakola, eta, milorri eran bebaien leikela, hemen jartzen dau, eta ez ditxu osagairik jartzen hau.
Zuk irakurtze duzu errezetia eta neurri barik eta eizu jartzen dago. Ostoria, gosogile krema eta espinaka. Bai, gaina, konpondu. Gero nik beste 3-4 errezeta aurkitu ditut, eta hor ikusi duzu, irakurri duzuna, jartzen du. Bai. Gosogile krema bat egin, eta horren gainean gero espinaka krema bat bota gainean. Nik gero irakurri, honez bestatzu behiratzen, da danetan iten da guk gaur ingo du moduan. Hau da, hauek, egosi, Bai. batzutan gaina batean ikusi dut, egosten dituztela esnetan. Gosogile krema egiteko erabiliko den esnetan, hor bertan, euki irakiten espinakak, 10 bat minutuz, esne horrek espinaka zapore hartuko digu, koloria ere bai, eta gero hor bertan horrekin gosogile krema egitea. Beste aukera bat bebai bada, hori osten utzi eta gero itxia. Nik pentsatu dut igual, hau, errezeta, ez dakit, bueno, errezeta zaharrenetarikoa bada, baina gero 1984an adibidez argitaratu zauen Jose Maria Gorrotxategik Kozina Baska, eta han igual, beste errezeta honen, igual moldaketien zaben zigorrek esan dauen bezala, ez? Eta... Liburu hori nonbait badaukat etxean, ez dakit nun da hor. Ez dut aurkitzen, liburu handi bazan, eta ni baratzen naiz, kafeantzokian Bilbon lan egiten nuenean, hor postreak egiten nituen, eta liburu hortako pastel pila bat egin nituen, da gehi asko ziren pastelak eta hori, eta... Ez dakit nun dagoen liburu hori. Hori aurkitxuin bida, horrek bibliak eta ondo gorde bidez. Altxorra dire. Bai. Gaur egungo errezeta liburuak eta hori pila badauz, eta interneten bebai bilduma paregabia daukotzu errezeta pila batekin txorienen bebai. Baina hori ez, antzinako liburuek badaukie, ez dakit punto nostalgiko hori edo niri asko guztetan gat. Bai, Gorrotxategina ez da aintzinakoa, baina egia da. Bai, hor, graziosua dira, bestea, bueno, horrek antzinakoa hori, ja. Irun libera aragi xeatu nazi, gehitu kikara bat esne horri, da, a ber, kikara bat zen. Hortik atara da, eskatzen dizuna. Bai, hori bai, eto pensan. Kikara bat zuzte zela, 1 gramo inguru, kikara da, burduntzarik da txiki bat, 1 gramo inguru, libra bat zan 400 eta piku gramo erosto diela, gero, bueno, horre, zoi bat egon nintzen hor. Interneten jartzen baduzue, zen bada ez da gizert, eta gertzen zaizue. Jarrikotzue, gramotan edo mililitrotan edo jarrikotzue. Hemen, espinakak gero behar ditudanez, hor utziko ditu pixka zurgatzen, gero berriro estutuko ditugu, eta laban batekin txiki moztuko ditugu, hori bexamel bati botako bagenio bezala. Orduan, hau, hor, alde batetik. Eta nik orain, eraztunak endu, eskua garbitu, eta Patrik esaten duen moduen, niri ere eskuak hor sartzea gustatzen zen. Oso ondo. Eta gero, Jose Maria Gorrotxategik esaten zauen 19. mendian, berak erreferentziak eta aurkitzu zitxula, ze Jose Maria Reino gosogile bilbotarrak erakusten zaben hori errenteriko eskola baten. Eta orduan bilakatu zen oso ospetsu. Beste referentzia batek bai esaten zauen, 20. mende hasieran, el buen gusto, dala gozotegi bat Bilbon zauenak, eta han Irigoienek, Francisco Irigoienek prestatzen zauen errezeta hau. Eta hornitzen zauen errege familia. Bez hau, olako tarta aristokratiko bat. Ni gaur txorieneko erreginai ema prestatuko diot, eta hemen ondoan, zuri. Pentsetan gure taldeko neskei. Hauek gure printzipe txikia dira, eta printzesak, eta hauek prestatuko dio. Hauek merezi dute, gure maitasun guztia. Merezi dute. Oso ondo. Gu azkenean, eskare, zer beraiek gabe. Ze ona diren gure lantaldea, Jo, gaina ze jatorrak, Eta, mutiak, eskar bukatzen dugun gaur, bale? Venga, epikipo, venga. Pero temar zaila, noizian behin nola, ni motivatu imar zaila. Egunero etortzen dira, eta niko merito badaukate guri aguantatzen. Nik posik ikusi ditut, Bai. Bueno, egia da hortik tokatzen zailenien batzutan hor egotia gero, ez dakit, ez? Albistegitan, hor barruan, ze programatan da. Han ondo duten dira, baita. Baina han ez dute jaten. Txorien, nik uste dut lan itxeko, leku politxa dela, eurendako eta guretako beba, guretako batez ere. Parre batzek guatatzen dugu, ondo baskaltzen dugu, eta... Eta posik ibiltzen gara egixesan. Bueno, hemen gurina, pomada eran, hemen kanpoan utzi dut, pare bat ordu, eta nahiko biguna zegoen. Eta oin, esnea botako dio, eta gero, bi arrotza gorringo. Txak, esnea jarraituko du, hau izaten mazu horrelako, txerri bustana, horrelako robot bat horrekin, latigoarekin esaten dena, zigorrarekin, horrekin ere, baskarra bengo duzue. Hau, imiko zan nolako inkesta bat, Bilboko kalietan, batez be,
zenbatek ezagutzen dauen benetan tarta hau, ze hori galzorixan dauela esan dugu, beraz, zeinik ezagutuko den benetan eta zein ingo jako nolan arrarua, erakusten botzazu da, ze da hau da, batzuk esango zuelako, Greziako hau empanadia feta eta espinakaz beteta edo, ez? Patri, nik uste dut hor adin bateko jendeak agian, Bai? ezagutuko lukela batzuk, baina orokorrean nik uste dut gehiengo handi batek ezeskoa ezagutuko. Bai. Gaur egun inkesta hori itxen bozu igual jendiak pentsako zauen, hori zera, Carlos Hirugarrenan koroatze kixa? Kitsch. Kish. Ba, Carlos Hirugarrena bakizu indala gutxi koroatu zabiela. Imaginau, lanian hastia 70 urteken. Jo. Eta oin arte ez da, lanik ez du izan, oin arte? Noski, eta bueno, ontsa hasi da lanian da izala bere graduazioa bezala, ez? Bere koroazioa, bere koroatzia. Eta orduan, bere amak egin zauen Coronation Chicken, guk hemen txorienen egin jakua 53an, bere korotzia, bere egun hori, ospatu zaben olako oiasko entxalada sandwich batekin, guk hemen txorienen egin daukagula. Eta bere semiak, egun hori ospatzeko aukeratutako errezetia izan zen olako kish bat. Gaurtik aurrera, Coronation kish deitzen dana, eta da olako antzerakua. Dauka holan ostoria, gozogile krema biharrian, dauka olako da beste krema bat, gazta krema bat, eta espinakak. Ez gogokoena, berak aukeratu dauena, bere koroatzerako. Eta hori zer izan, ikerketa bat egin dute ondo geratzeko pixka danekin, barazki jalekin da ondo geratzeko, erorako zerbait, ez dakit, ez? Zelako zehose xumia, herrikua, merkia... Bai, ez dakit. Aristokrazia eta monarkia horrelakoa da. Nik, esan, oso ondo. Bitu. Baina, bueno. Eta zer dauka, esan duzu, espinakak eta? Espinakak olako gazta krema bat eta ostoria. Hau da, hau izango basan moruen, baina bere bertsio gazian. Nik pentsatzen horregatik aukeratu bizinula zuke bai errezeta hau? Carlos Hirugarrena omenaldi bat itxeko? Carlos, zuri ingo izu zerbait, ez dakit. Parribura sartzen zait. Esan. Ez, politikoki zuzenak izan behar gara, eta holako horik ez. Muxu bat? Bueno, prestatuko genioke, hori da, agian ingo genioke, holako gure bersioa, arraia eta patatana, ez? Fish and chip, baina benetako patatakin, arraia benetakoakin, eta hemengo arrautza erabilita, eta bere belarriekin sartu gabe, osa, ingo genuke zerbait, bai, errespetuz. Bueno, hau bromatan zan, noski baietz. Baina bere bertsio gozua, hau ez, zigorrekin bidauen Bilboko oso tradizionala dan espinaka eta gozogile krema tarta, lortu zeike, bai, Martina de Zurikaldaian. Martina de Zurikaldai da Bilboko gozotegi aintzinetako bat, da 1830an sortutakoa, nik petzetu dut, ezagutzatenen sarrenetarekoa. Gero Arresen, Felipen... Baina horietan eskatuta, ez? Eskatuta, bai, beti enkarguz. Baina haietan joen, eta galdetzen bozu espinaka tartan gatxik jakingo dago ezedan, berez, lasa egon zeitzese. Horrik usu ezue itxaskorra zegoela, orea hemen, eta aina oraindik geratzen da hormetan, baina gero pixkat mailan landu da gero irinik ezer botagabe, eta ez da asko landu behar, gutxi landu behar da, badago, hau, oskaiura, esan dakoa gutxienik, 4 ordu. Goizi, hau hobena da, gau guztia iztea, eta hurrengo gunean eitia. Orduan, hau listo daukagu, eta ingo gendu duna dago. Patri pasatu. Bai. Atara etxetik ikarri duna. Años. Orduan hau nik etxera erun leike. Hori libre daukazu. Nahi bazu zure hortan egin... Instagramean? Hori da. Egin? Usten dizut hor daukazu. Oso ondo, edo agian txorieneko koroatze bat ospatu behar dugu, eta igual olako bertsio gazi bat egin leike. Ospatzeko, Patrik denboraldi oso bat egin dela. Txorieneko erregea... Hori da. Txorieneko men, neskameak eta morroiak... Bueno, hemen ikusten duzue. Hau, nola geratzen dan? Honi, hasieran, bigundu inbarza jo. Bueno, hau, bakizue, kosinatzia esaten dagoenean, dala, estresa kentzeko teknika bat, hone egiten dutze referentzia. Hau, benetan,
Bai, ondo sabiz. Lasaigarria, hau gure, umei gustatzen zain, niko txikiei inoiz iten duanean nolako, oita, ni, gazten da, bi eskoekin, eta baten eman zioten kanpaiari letxe bat. Zuk apurtu inbiuzuna bere txorineko kanpaia sukaldien. apurtu zidaten niri. Eta oin, pixkat ireki zaigunean, irina bota, eta lusatzen jongo, Oso ondo. Eta oinarri hone balio digu, billo, oinarri hau lehen botari dalako azukre pixka bat. Bai. Baina kitsch batentzako, coronation kitsch, billo, arek azukre pixka dauka, baina ez dauka askori, bota dizkiot hori, bikoiara, kada, 20 gramo ero azukre bakarrik. Hori, nahi bauzu egitea Patrizian bertsioa. Bitu. Coronation kitchena. Coronation kish. Ze Coronation chicken eta Coronation kish, bai, izenak antzerakoa die. Twitterren partekatu omen daue errezetia, beraz, norbaitek nahi badau, sartzea internete eta badau errezetia lortzeko. Berak? Hombre, berak ez pentsetan. Osea, baina... Norbaitek elkarra banatau errezetia. Bitu, onbeitu behar dut nik. Guri azkenean ondo ez. Bai, eskontu kontari ibiltzeko eta holan. Bueno, tradizioz eta erregeekin gabizela da erreginekin, bai, garai batietako etxeko neskamutilak eta ez dakitzuk familixan daukotzun norbait, joeten zan, beste familixa aberats batzun etxera, lan etxera. Neskame moruan edo morroi moruan. Garai batian, bai, baina adibidez, nik etxora joan nintzenean bizitzera, 2015an, nire amamaterek esan ustan anibilizala uda baten lanian, areetako olako familia aberats batekin, umi zaintzen. Eta negon zala, eta oroitzapenak ekatzen sotzala, eta hori, eta etorri zanean, etxia ikustera, da hartu gabenean, esaten zaren, behitxu nire hemen gaztetan eta ibiltzen, baina, igual amamak basaukinean, 15 urten nire amamaterek. Hor, oso gaztetxotan. Patri, lehenengo sukaldari handiak eta olako etxetan da lan iten zuten emakumeak eta izan ziren, eta hor zenbat eta zenbat errezeta liburu ero kuaderno errezetakin eta horko etxe horietako sukaldeko langilek emakumeak izaten zirela beti, horiek prestatuak eta idatzia direna, eta euskal sukaldaritzako oinarri handi bat handa, eta horiek inoz ezaile egin behar duten gorazarre, jende horri. Zukontxe, pentsau, parabereko markesak igual, etxian zauzkanan lau edo bosneska kosinatzen, da liburuko errezetiak prestatzen, da ikertzen, eta bera hor. Berak teoria guztia jakingo zuen, da esaniko ziren. Maritxu, torri hona. Oin egin behar duzu horri, naztu behar diozu, eta landu behar duzu horrea pixkat. Gero hartu, eskuekin horrela zabaldu. Zeben, historixak kontau dugu, behin baino gehiago eta, baina, berak, Maria Mestaierrek liburu honen idazliak etzakixen hasieran kosinatzen eta orduan eskondu zanean bere senarrak pasatzen zauen egun osua Bilboko olako txoko baten jaten. Txokoetan eta lagunekin, bai. Bai, lagunekin. Eta orduan berak esan zauen, berak kosinatzen ikasi zauela, bere senarra etxien aukitzeko. Orduan ez dakit, familia aberatsa zanez, igual, ez dakit, non orauki etxien, ez, hori txeko, ez dakit. Bueno, eta ala ere, nik uste du Patri kosinatu kutxi, kosinatu. Bueno, agian, gero, ez dakit, hemen gabiltzen zaiten, jakin, kontu kontari. Bai, baina bera, eta gero agian, sukaldean benetan sartzen zen, eta gustatzen zitzaion, zezuk esan duzuna, zenarra zegoen, aspertu ingo zan etxean, eta egoan lagunekin, bere lagunekin, ez dakit, kontu kontari itse ingo zuten, ez dakit zertaz erropataz, da berai, sukaldea gustatu, eta zeurrenik, itzei, ingo zuela. Bai, igual, bai. Bueno, guk hemen, ez dugunez nahi, altzatzea, teknika azkarra zein izaten da. Tamborra nena. Bestela txitxirio batzuk bai jartzia holan oinarrixan, edo lan pixu bat, eta horrekin ez da altzauko. Pantxinetia eta itxeko honek izaten dienak ostoriak bebai luziak itxen dana pixua jarri. Orduan itxen da ostoria eta gainean beste erretilu bat pixuakin eta holan itxen da ostoria ez altzatzeko eta lau eta hori poli-poli txegoteko. Hau, hori auskorra ez da horren beste, ez da ostore bat bezala, ze ostorean funtzioa hori azkenean, ez? Eiten zaizkio, bueltak eta horrek egite zaizkio, tartean hor gurina eta irina geratzeko, horiek irekin iteko eta ero pustutzeko, ez? Hor dagoen, ezetasuna eta. Hemen, holakorik ez da gertatzen, labea 180 gradutara, 15 minutu. Eta gero izango da, gozogile krema ingo dugu, gozogile krema eman, merenge bat gainetik, eta listo. Oso ondo. Orduan, labea, 15 minutu eta... Eta lehen gogunean erabilizen hau kolorantia.
Bai. Horixa. Bai. Berdegi espajatzu ataratzen erabiliko zinun hemen kolorantie berdia? Baina ez da berdea hemen zetan geratu. Bueno, nik ez dut hemen ulertzen berdea geratu berdanik hau, Bai, ez, espinakak erabiltzean, ez dakit logika hori da. Ja, bai. Berdia geratzea, ez zaporia, espinakak erabiltzean ez da zaporerako da. Kolore holan berdia emoteko. Nik behiko nukena jakin da, nondik otu zitzaion norbaiti, bai. Espinakagaz zerbait egitea. Bueno, gaur egun eta espinakak azkenean dauka zapore holan neutrua eta egisa esan erabiltzen da, nik ikuste ditut asko, igual, gozaltzeko tortitak eta itxe dituzte, olo malutak, arrautzak eta banana bat, eta gero espinaka sartzen dutzi, olako eskukada bat, bakarrik kolori emoteko. Osea, hori da helburu bakarra. Ez da zaporea, ez. Eta asko gitxin dago olako bakitzu green smoothieak eta bakitzu zintzu dien, honek irabiatuak gozaltzeko eta hartzen dienak, irabiatu berdeak deitzen dienak. Bai. Eta asko izaten di holan, frutan igual oinarrixa, ez dakit, laranja zukua, jengibrea eta sagarra, eta gero espinakak botatzen jako, hori, kolori emoteko, petzeta du bai, suntzarako, osto berdia daukien propietate guztixak eta hartzeko, baina gehiago handik pentsatu jendeak itzen da koloria batik. Bueno, orain, gozogile krema iteko. Eingo dudana da, bisuringo behar ditut, gero merenge bat inbar duelako gainetik apaintzeko. Eta hemen behar ditut, 4 gorringo gozogile krema iteko. Orduan, bisuringo ona banatuko ditut, eta bestearekin izango da, 4 gorringo azukrea, gero hor daukat nasketa bat harto almidoia eta irina, eta horrekin ingo gona da, gozogile kremat honekin eta espinaka horiekin. Hemen indut betiko gaina errezetan jartzen du, klasiko egin gozogile krema bat limoiarekin eta kanelarekin. Ez vainilla, ez ezer, garai batetako gozogile krema. Hemen liburuan jartzen dau espreski, ez erabili vainillarik. Berez ez dakit. Zegatik gaina hori da, ez? Ez dakit, igual espinakekin eta txarto dialako? Vanilla bana ez vainilla salia, Ostra, eta gero eta gehiago uste du naizela horrena vainilla salian. Bai. Eta gainera da olako teknika bat azukre gutxi hau jartzeko, azkenean, gero ez da gutxi hau, azukre gutxi hau jarri, gero gozotu zeike, vainillakin, kanelakin, da olako espezia desberdinekin. Bai, hori gaziarekin gertatzen dana, ez? Zerbait gatz gutxiago erabiltzeko, erabila dituzu beste espezia batzuk, zapore altzatzeko, gatza gutxiago botat, eta orduan, piper beltza botal diogu, olako zerbait, eta horrekin, gatza kendu behar izaten duen jendeak, zorionez guk oraindik, ez? Baukate, ez? Zaporetsu jateko modua. Hori da. Eta, lehen gabizen berbaitzen hori, ez? Neskamiekin, eta, familia aberetxetan lan itzen zabien jendiakin. Eta horrek, etzaukin gero gu kexatu itzen gara batzutan, baina horrek etzaukin inungo oporrik. Gabonetan bakarrik zaukien olan eguntxo batzuk familixakin pasatzeko, gero familia beratzorrek ematen sotzien olako baskaltzeko zeo-zeora bakai haua edo txokolatia familixei emoteko ordainketa bezala, baina horrek gainera ez zaukien soldatarik ez ezebez. Osa, soldata esan, etxe bat aukitzia, hoge bat, janarixa, eta hori izaten zan dana. Eta etxean bertan loengo zuten, gainera, ez? Izango zuten logelatxo bat bereien dako, eta dena hogeta labordo esaten dana. Edo igual partekatzeko edo, ze behitxu, familia batzuk, neskame batzuk izaten ziren umezurtzak. Eta orduan, igual aukitzen zauen, ez aukien gura zurik, eta anai arrebekin bebai, igual harreman gutxi. Orduan, pasatzen zabien gabonak eta oporrak familiakin, euren familia beratxorrekin, baina ez zabien familiakin baskaltzen, ez zaukien sensazio hori. Jarten sotzien beste mai baten, eta eurak hori, aparte jaten zabien. Gu egia esan, Zuk ezagutze duzu orduan norbaitxolan ibili dela urtiotan, da beste ez... Lehen esne pixkat gorde dut hemen hotza bada espada, hemen hobeto nazteko, azukrea, irina eta arrautza gorringoa. Oin utziko dut honek irakiten pixka, 5 minutu ere hemen zapori hartzeko limoiarena eta kanelarena, eta jungo naizen naia jarraituko dut gure espinak egin, hauek pixka daukate, eta hauek ondo txikituko ditut, eta gero izango da, gozogile krema, hau horretara botatzea, espinaka txikituekin, bat. Hol bat atera, gure espinaka barrura, eta hauek txiki
labanakin mosteko garaia da. Oso ondo. Eta, bueno, hau beti itxen dugunien holan ostegunetan errezeta tradizional bat, gero itxen dugu bai moldaketa. Nik moldaketa enak isen zelan egin, eta behitxu Twitterren galdu egin dut Croatian quiche honen errezetia, beraz pentsadote itxia bebai gozo bat, Bai. espinakakin. Eta? Bizkotxo bat. Mialik ingotena da, hau birrindu. Zenin nahi dut, krema bat inegotia. Ah. Bai, eta, bueno, bizkotxoak bai, mota... Eta ez izango da bizkotxo? Hala, nik atzo inuen hau sagarra... Hori da, sagarrana. Sagarrana. Antzeko bizkotxoa da izango da... Bai, tradizionala, arrautzak, irina, gurina, esnia, hori, tradizionala izango da, Bai? baina espinakak izango ditu. Hau da, normalien, pila bat bizkotxo dauz, ez? Txokolatianak, azenarioa, erremolatxanak, jogurtana, ez da gizet? Bizkotxo esea, lehorrak, ero plantxakoa... Hori da. Mundu bat. Pila bat. Ero bi. Eta zurea berde geratuko da, koloratzaile botako diozu? Ez dutza botako. Eta botako zenioke? Koloratzaile naturala bada, niria oso berde geratzen da. Ah, bai? Bai. Berde. Berde, bai. Bai, Oso. Vale. Bueno, gurea ez da berde geratuko, lehen esan dizu da dana, Geratuko da... Pinportatxuekin eta. Pinportatxuekin. Eta hau, norbait, telebista jarri badu orain, enoa bexamel bat egitera hemen, eta erau arrautza egosi batzuen gainean ez du botako. Egin genuen, bitu, asunara bakizu jendeak esan diala induela, hemen ingen duen errezeta hori, asun krema eta hori. Jendeak induela etxean eta ezer esan gabe, etxeko, bitu, eta, espinakak berriro, espinakak egin dituzu, eta, asuna dira, eta asuna direla esan da jendea, ostra, hau probatu behar dut, Eta, gustatu zaiela, esan, jendeak esan dit, etxean emaitza honak lortu dituztela. Hau, igual, holan, tarta hau ingeik asunekin? Baita, berdina. Patrik, zu probatu zen duen hemen krema hori ingen duna, ez banizu esango asunak ziela, zuk hola lehenengo burura zer etorriko zan. Ez da jakingo, Espinakak. Bai, espinakak, holan, espinakak edo zerbak igual, zerbak zelgak. Baina... Bai, izan jakiko. Bueno, hemendik... Ez irakurri hori, Patri, ez esan, ez aipatu, ez erori bere jokuan. Badakizu bera nolakoa dan, ez iozu kasu horik egin, ez esan jarri duela kakaberdeak. Alex! Publikoak galdera bat dauka. Hau jateko orduan, nola izango da gero... Xabeleko emaitza. Berdea ez. Bueno... A ber, txipiroia jate, kalimotxo parranda bat eta gero urrengo gunean iluna aldera botatzen du horrek, normalean. Txipiroiakin besuposatzen eta antzera izango dala. Bueno, bizkotxoekin jarraituz brownia daukagu. Ezta? Hori bai da bizkotxo esea, oso esea. Esea eta iluna. Gero daukau bizkotxo harinak, holan, ez daukienak koipea hondirik eta airetsuak eta geratzen dienak, horrek, holan, itxeitxuzuna, holan, gero, eskuak endu da, testuria berriz, bueltatzen dala. Bueltatzen dala eta hartzen dagoela bere gorputza berriz. Gure koltsoiak hori zuen aurreneko urtian, gero ez du egiten hori. Ez, urtiekin pasatzen da. Bai, honik izendu naiz, horrek ez du funtzionatzen behar duen moduan. Eta hori, bizkotxuetan egoten dila bi talde. Dauzela, harinak eta astunak dienak. Eta astunak izaten dienak, brownian antzerakoak eta horrek izaten dira, trinkuak, esiak, igual, koipe geixau daukienak eta gorputza bebai, kompaktu haua. Bueno, kompaktu hau geratu berzaigu, ikustu zuen nola zean loditzen, blup, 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 blup. Guk ingo duguna da, hau, utzi 5 minutu hemen irakiten, gero atarako du gopor batera eta zeituan plastikoa jarri behar zaio, bestela geruza bat itxe zaio gainean, badakizue. Orduan, ostutzen danean, gure barruko oinarriak, falta zaizkiola 2 minutu, edo 3, egin da gongo da, hau hotza gainean, merenga montatuko du gainean, sopletea eta erre, eta listo. Eta listo. Probatu ditu zego zua. Erregonaz. Eza erreko. Bueno, gero probukot. Barri inbar duela eta irripartzu goteko, baina gaizki jarri dio. Jarri behar nuen beste puntadura eta sartu diotor. Bueno, hone bai oran puntatxuak atarako die. Bai, ez da atarako. Bueno, gure gozo gehiek krema hotza, eta espinakekin hemen dago. Orea, koloria, esan dakoa, inda. Eta bai, pixka berdea geratzen da, Patre. Bueno, mematen da hori, bexamela espinaka kroketena. Bai.
Eta hemen berez egiten dute, da marra bat honan merengea eta marra bat, ez? Eta erre. Guk ingo duna da, hemen, omenalditxo bat, eta jakinda gure lagun bat oso merenge zalea dana. Dana merengez... Dena merengez beteko du, hola? Bitu. Hartu. Ondo. Eta horrela ingo du, eta ero hau, hor dauka sopletea prest. Eta gero jarriko zu, erre ingo zu, gainetik. Bai, hori da. Bueno, aimaitzeko nik kontu batekin urtziko estazu bukatzen. Bai, mesedes. Bakitzu dauzela, erosketak edo salmenta mota erasokorrak, ez? Zu jaso itxuzu, igual, telefono bidez, telefonos deitzen dutzu horan, zehoz saltzeko, edo email bidez spam deitzen dana. Bai? Bakizu ez, horrek azkenean, saltzen dutzuela zehozer eta hori. Eta hori, zuk nahi izan ezkero, kontsumitzaile bezala, daukotzu eskubide guztixa, holan, zalantzan basauz edo, bertan bera usteko salmenta. Orduan, behitxu dauz, horako truko batzuk, zu kontsumitzaile bezala, erabilzeikenak eranik, tarta honekin erabilikotenak, bale? Venga, oso ondo. Adibidea. Hori, edozein salmentekin. Saltzaileak konfiantza ematen dizu? Bueno. Urrengo galera! Bakizu ondo, zer ari zaren erosten? Argi utzi. Une honetan produktu zerbitzu hau benetan behar duzu? Urrengo galdera. Ez duzu erantzun bat, bez, Patri? Saltzaileak zure zalantzak planteatzeko espazioa eman aldizu? Zeo ez hau, ez esabizitzen? Erretzen nahi, naiz, eta bai, ez baduzu nahi lasai, erregabe ematea badaukagula hau. Sopleterik ez daukazula, lasai, labean gainerre alduzu. Hau gustatzen galbitu, ez ere egin baino lehen, edo erosi baino lehen, probatzerik alduzu? Bai, noski, mesedez, dastatu ezazu. Ze preziotan? Hori ja, zuri, musuteru. Aurrez ordaindu behar alduzu? Ez, noski, ez. Aurrena dastatu eta ez bazaizu gustatzen, bueltatu egiten duzu. Ez dago inungo arazorik. Oso ondo, garantiarik alduzu? Gozoa dagoela, bai. Oso ondo? Garantia bik oso. Bai, erretzen duen garantia, bai, badaukagu ere, hori ere badaukagu. Eta plater bat ataratzen badizu, hau da gure, Bilboko espinaka pastela erosi zazue eta ez bazaizue gustatzen, lasai, guk bueltatuko dizugu diru guztia. Xaututa, gure gati, noski. Zorionak beti. Espinaka pastela, Bilboko klasiko bat, dastatu zazue. Bueno. A ber, zer irutzen zaizun biteli? Zeinen koroatzea ospatuko dugun gaur. Nik hemendik hasiko naz? Merengea. Espinakak. Dana daukana? Zer? Begiak itxita, espinaka dauzkala jakiko zenun, Patri? Betxu, begiak itxita, ematen dau, bakitzu hau limoizko tartia merengiekin eta zerbitzatzen dana? Begiak itxita, hori da. Limoiz apuria da. Bai, horregatik. Oso goxua. Niko intxekarriko zuet, bai, tartatxo bat, berdia. Eta espinaka pasteletik, espinaka bizkotxora. Orduan, bueno, nik apur bat arixa hartuta ez dut errezeta moldatuko, baizik eta espinaken idea hau hartuta eta gozogintzarako erabiltzeana, egingo tolako, hori, espinaka bizkotxo bat. Venga, askar azaldu nolen behar duzu. Lehenengo ingo itxut, espinaka horrixak egosi limoizuko apurtxo batekin eta urakin, bitxartian birrinduko itxut 3 arrautza, oliba olioa eta esnia, bertan be, espinaka gehitxu eta olako krema berde bat lortu, eta horrei gehitxukotzat irina eta azukria. Altxagarria bebai gehitxu, eta laberatuko 35 minutu 180 gradutara. Bitxartian ingot gazta krematxuekin eta azukre hautsakin olako krema bat eta apaindukot intxaur batzukin. Oso ondo. Bai, aberzan, zera urtetan dan. Lego gauza, inbideguna? Horrek egosi pixkan. Honek egosi, eta erakutzi inbiotzot. Zerako limoitxua daukoten hemendik? Guria, horko gure baratzetakoak. Horko gure limoi ondo txiki bat. Oina behitu. Ba, potxolada bat. Hor bat zegoen, anuntzio hori, arrainakin da.
txikitxoak ez, utzi behar dituzu azten. Bai, holan zan. Holan zan? Holan zan, bai. Gaina ondo, joten dut, a ber, nire... Ete ben botatzen zabien. Gaur egunen ostien da, holan izan zan. Ez, baina egia da, bueno, ez, gaur ematen du hemen beste aukera bat, espinak merkia dira, ez? Eta egia da, bueno, ikuste duzu gaina normalean, olako poltsaka handi bat, eta ezertan ez da geratzen. Eta, bueno, hori, egin aldo zuena nivel lindu duen errezetan. Egoziero, bestela bakizu, sartaian be bai salteatuta pixkatekin, olio txorrota batekin be, oso ondo geratzen diela. Guk etxean espineka jate itugunean, holan baratxuriakin daulai azpikoakin salteatuta bakarrik, fenomeno geratzen die. Txikixa dieta, ez dauki zuku handirik? Hombre, imaginatzen hartu eta ero holan zuku pilo bat dana ura eta ura bota. Ez dauki esko, bueno. Hor dabiz, ur geixa botakot zitolan gainetik. Eta hori esertan behatuko zaigu, zeituan. Bai. Hau da, 300 gramoko horrek paketa hundixak eta etorten dienak, baina, bueno, hau izango da gero... Ezer. Baina, bueno, nik, a ber, kolorea ematen du, zelen be, 300 bat gramo erabilitut, eta lantalde guztiak esan da, harrituta geratu die, ze, mendan, goxua geratzen da pastela, eta, bueno, itxura, ez du izango munduko itxurarik onena, eta... Eta gainera, eske, bitxu, hori, ez da giz, barragarrixa, segatxik lotzen dugu, horan, zehose, berdia? Ensaladakin, bai, osasuntxuakin be bai. Osasuntxuakin bai, baina ez duzu, ez dauka munduko itxurarik onena, Joseba, hori gorrixa izango bazan mundu osoak esango zaren. Jo, zelako itxura tarda honek, baina hori marketinean, Patrizu, badakizu hori marketinean lantzen dala. Kolore bat bakoitzak zerbait esan nahi du. Eta zuk jartzen direzunean zerbait saltzeko horrelako kaja gorri batean gorria beti da, marrubiak, sandia, erolako erakargarrieran zerbait. Berdea jartzen badu zerbait, osasuntxua nahi du esan. Berdea normalian osasuntxua izaten da. Urdina ondo, urdina ere, bueno, saltzen du. Zerbait, marroia jartzen badu... Osasuntxua izan leike berdia, edo bebai, asko produktu laitak eta honek emakumientzako orientauta dausenez, asko larroxa koloriek lotzen da, bai. Tontak egixak. Bueno, bitu, errezeta hau, elkarte gastronomikoen baten, ez da zuek juten zaeten, bazkide basaeten, haukazu aukera hau egiteko, eta hor, ni goratzen nahi, nire aita bizizanean, da egunkarian lan iten zuenean da, antolatzen zituzten, txapelketa gastronomikoak, elkarten txokoen arteko txapelketa gastronomikoak desente egoten ziren, da gura ite ibiltzen zan olakoak antolatzen, da egia da hori ja pixkat, ez da galtzen ari da nero... Lehiaketak zeba hori... Elkarten artean, hartu eta txokoen arteko lehiaketa gastronomiko bat. Beitu. Eta hemen, Oarso aldean, errenterin antolatu zuten, pasadan higian, hemen maiatzean antolatu zuten olakoat, eta zan Oarso aldeko elkarteen dako, ez? Eta hon ziren, 2 astetan zehar, 14 egunean zehar, juten ziren, Oiartzun, Lezo, inguruko, herrietako txokoetako, bina sukaldari, eta dena bertan egin behar zen. Osea, txoko hortan, platera prestatu behar zituzten, eta lehia egon dira epaimaikide moduan, sukaldari ezagunak eta horrela, eta ikusi zen, maila ikusgarria zela, eta esaten dugun askotan. Ez da holako... Sukaldari profesionalik egon gabe... Tortilla patata lehiaketa, ez izaten da hola menuak... Bai, esan dako, hori beste tokia esango zon, hemen Michelin izardun sukaldarin batero etorri da, zer da, ez? Eta holako nivel handiko lehiaketa bat egon da, eta horrek usten da, jendiak ze maila daukan, eta entrenatu, eta, txokoetan da, jendea ni badakit batzen dira, eta ni Durangoko batean ezautzen dut, batu egiten direla, eta bereien arteko kuadrillan bertan pikeak, eta astero, 2 asteri behin antolatzen dunean, bagian 2 tokatzen zaio kozinatzea, ez? Kuadrilla berdinan 14 badira, venga, oingoan 2 tokatzen zaio, Patri eta Zigorrei. Urrengo astean, Alex eta Ane, eta egiten dute kuadrillako txapelketa, eta, maila egizan, haundia goten da, eta, hori da Euskal Sukaldaritza, nik hori da, gure jatetxeak eta horre gauza bai die, mundu guztian ezaguna, baina nik uste meritu gehiago daukaguna, hori elkarte gastronomikoetan, ze sukaldaritza, ze niveleko gastronomia egiten da, eta kaleko jendea.
azkenean ez dala sukaldari profesionalak, ez? Ba, jendea, liburuetatik atatzen dituen errezaetak, ordenagailuan ero atatzen dituztenak saretik, beraien ideiak, ez da zer, nazketak, ero probatu zuten ez dakinun, eta benetan txundigarria, ze maila gastronomikoa daukagun, Euskal Herrian, deno. Etxeetan hasita, elkarteetan, jatetxetan, ikusgarria. Eta animatuta nahi sukaldetara sartzen. Beraz, datorren urtean gure bozuolan paimaikide, Zigor eta Patrizia joetie, gu, ez dakite, gu joengo gara... Olakoetara nik guztora joten ez, Hementxe daukau. Hau saldu, Patrizia. Gure ore berdia. Bai. Orduan daukagu hemen gure ore berdia, eta hau inbidoguna da azukriakin eta irinakin nahasi. Azkenean da atzo ingenu modu, esnea bota diozu, olioa bota diozu, irina bota diozu, ez? Gero altzagarria ero badaukazu hemen, ez? Altzagarri xabe bai, bota biotzat. Eta hau, behar dugu nahasi. Nahasten dugunean... Labera? Labera. Bai. Labetik ataratzen dugunean... Eundare, txon, Eundalero gradutara. Eundalero gradutara, bai. Hori da. Nios. Ona naiz, Irabazi oso. Zema denbora? Irakurri indizutu, burua. 35 minutu, berrogei. 35 minutu, osondo. Adi egon zen. Adi egon naiz, seinale. Eta sartzen dozunean... Eta gero hau izango da gainetik botatzeko geruz hau? Bai. Betxu, kontakotzu zelan geratzen dan? Edo erakutzen gotzuto beto? Nahi zuna, zuk, venga. Hola, geratzen da! Bai, hau... Monika, sartu hemen. Hau da, berde fosforito. Bai, horrek sekulako koloria dauka. Bai, benetan. Benetan ikusgarrixa da koloria. Ez da hain kolorea argixa, ez dakite bai lehen esan duguna, ez? Ez dakit itxuran onena dan edo ez, bai hain probauko zaporia eta nik pentsatan doa. Koloratzaia bota diozu. Espinakak bakarrik. Seguro. Baiet. Traparik ez, Patri? Benetan esaten dotzut. Beitxo, haula bien sartu bio, esan dakua. 35 minutu. Bai. Eta bitxartian joango gara, bizkotxo hau apaintzen, ez? Hau aldoguin 2 modutara. Bai, txerra bat mostu. Plater batian jarri, eta golako koiaratxo batekin lagundu krema honena, edo krema gainetik bota intxaur batzokin. Hori gurosuena. Guk gaur igual errezaldera ingo golako xafra bat mostu, xerra bat, hobeto esan da, krema honekin lagundu. Bai, ondo pentsatu. Hau kolore kontrastia ingo dau. Vale. Eta ointxe, mostuko. Venga. Gure bizkotxoa. Hau, nik erditik nola geratzen da ikusi nahi. Erditik mostuko atorduan? Bueno, ez da, erditik, erdia bintzat nola daukan. Hau, nik... Ostra, hau bai da, berdea, baina benetan... Bai. Berdea. Hau da, esreken... Hau nola saldo, a ber, hau, Patri, nik jute manen nire seme gana, seme alabana nola salduko dira, zena da. Ba hori, esan esreken tarta edo, julken tarta... Mukiena? Moko tarta. Hombre, holako gauza gustatzen zai pila, mukiak, elefante mukien tarta. Zupentzatzen da zu baiet, ez dakendik, Hume hori esan da, dana dastatuko lukete, seguro baiet. Bueno. Muki tarta. Ba, hementxe. Hulk tarta. Krema apurtxo batekin, intxaur pare bat gainean, bat bakoitzan dako, eta hau da gure espinaka bizkotxoa. Koiatxo bat, lan bizkotxoana, oso garritxakin. Honek espinakak apaintzeko dauz, Honek ez doko espinaka zaporerik. Ez. Lehen esan dauka, Patria, begiak itxika ematen badigute. Oso goxua dagoela, baina espinaka ditunik. Eta bixar, bukatu hastia gurekin, txorienen, hemen izango gara, Zigor eta Patrizia, zuentzako prest. Agur. Agur.